Paquito, zemu zabilu goikalde hortan. Segura deiteu, eh? Zorionak ala itxo, eh? Lehenengo urte betetzea barandurik pasatzen deula, eh? Eskerrik asko eta zorionak, Patxi. Hemen aldaketa gutxi. Atzo bezala, erenun bezala. Aldatuan bakarra izia, gaur egoizia. Eguraldi txarra, alergikoentzako. Izea bil, raingo izasen auta. Hauan jala zakat. Ta ire zerbait inbarko guake, urte betetzi ospatzeko. Urtean benizatea. Jartzen ez, muy soso. Muy soso, Patxito. Baina, ez din itxaron, gaur arte deitzeko. Tokulitu zaitu hain goizian, eh? Lehenengo orduan, elkarrekin itzaiteko. Hi goizian deitu ya, kabea libre oteko. Zoze pentsatu goi, bai. Urte betetzi ospatzeko. Zeite gordultan patata jaten. Ze problema do. Amaiketako egiteko ordua, daia. Gainera, etxendakaten jana guztia bukatu arte, ez da ezer erosiko. Hau hartu nahi du zapore bat, ez dakit noizkoa dian, patatas de Idiazabal, uste izango dira, porque daka gazta kutxu eta biun biunia daude. Patata landatzeko garaia, ez jateko. Patata hoik seguru, itzaltorri honea. Portugalete ikarritu ala, bandela bi urte. Ni ez dira dulerten. Pasillotik aurrea tatzea bil kirolaiten. Flexilluak eta bestiak eta enbeste txorakeri, itzaltorri honea! Geo, patate zistine jateko. Baki, zenbat jana zakatzen etxian. Kuandi gana jaten, gabonetako otarreko gauzak. Martxa honetan, turron da hile matadena jangoet. Ila zain, dan antolte zakat. Gaur gozaltzeko, betako ikuste, patata zara Idiazabal. Baskaltzeko, pikilloko piperren pote bat, Ribera de Loria batekin, eh? Maridaje perfektua. Ta batzeko, hortzakatu handikan, rondero oro, txampain botila, eh? Ta txirbaz, txirbaz, whiskya, jarri ziot, mandarinetan nola, tortean peatina txikioi. Horra jarri ziot herrian, da guain txibaz, eharra. Ha, dala konton bezakar, latzai honai. Zartuta ere arriskutsua izi, Patxi. Ikusiko goidana atzetik anatatzean nian. Komuneko paneta margotu barko itxuk. Hortada, hartako zaik atzetik. Pintel txiki jartu, beste zere ginek ez dakaketa. Ni aspaldi esan ni, hibiar dekena dek bikote bat, bestela galdu iteaiz. Zikera aldamenen bat, oain bat eukita, izan da, kaka gutxi emango ban, eta ez gau ero deika. Piska pelma go, piska pelma. I kontrolatze, zera, teknologi berrik eta internet eta zato horrekin, hainbeste jende, telebizta eta zek, jendean nobila eta nobilo eta bilatzea ikula eta poliamor eta. Dio bilatu behar de, internet egin, guain demorakak eta.